Eta zelan hasten da arlearekin? Lehenengotaz, enjambren bat, topatzen espadezu honek alde egiten dutenak, ateratzen direnak, honek joten direnak, leku txarrena izaten da, persiana zulun baten osartzen bazizu etxean, ez? Baina, beste batu igual, zugeiz baten gainean, edo afizio bako horretarako, ez dira proposenak, ze horrek izaten die, guzaten duguna, erdera izaten dena zepa enjambradora. Zugolan bilatu badezu, gero horre beti daukate txipa pizkat aldatuta, eta ordu egiten dutena da, generazio horretak izaten da, ez? Orduen, horlako bat hartzen badezu, normala izaten da, igual erregine bat aldatu, desberdina dena, eta honan segi. Sustantzien okiten dabe, barriro eskapetako joera. Hori izaten da, motibo asko batik alditen dute, ez? Izaleke parte batetik, hori txip hori beti izatzea, edo izatea, ematen espaiozu leku bat, familia baten bizitzen, familia baten gertatzen dena. Zutako etxe bat, jaioten direz, emalabak, eta azken baten denak ez diek abitzen, behar dute. Zu leku handia hobiten espadiozu lantzan, alditen dute. Baina horregatik bakarrik ez, leku handia eman dabe alditen dute. Hori izan nahi dut, batzut dauketela txiko hori ez.